Kaixo denoi, ongi etorri Aitortu bera. Berriz ere elkarrekin. Aitor eta Amona Juani. Kaixo guztioi. Amona, badakizu gaur zer prestatu dudan? Nik? Baizea. Ez dite zer kontatzen. Amona, gaur hasteko galdera bat. Bota? Amona, zuk ondo ezagutzen nauzu? Ondo? Oso ondo, zure Amona naiz. Orain ikusiko dugu. Hartu hau. Zertarako? Erantzunak idazteko? Berriz galderak? Bai, baina gaur galderak niri buruz. Primeran gustatzen zai. Amonak ondo ezagutzen nau, ikusiko dugu. Ea, bota galdera. Zein da nire kolorerik gustukoena? Nik erantzun zuzena idatziko dut bitartean. Badaki. Ea, prest. Bai. Bat, bi Ta eta hiru. hiru. Urdina! Oso ondo, Amona! Esan dut, oso ondo ezagutzen zaitut. Beste galdera bat. Zer nahiago dut? Gazia ala gozoa? Ea, bat, bi Ta eta hiru. hiru. Gazia, oso ondo, bitik bi. Noski, askotan ez du postrerik jaten. Baina ordaizpikoa beti, Ea, Amona, azken galdera. Zein pertsonaia famatu da nire gustukoena? Ea, bat, bi eta hiru. Ema buelta arbeltxoari. Amona, ez duzu asmatu. Zer? Harry Potter? Liburu guztiak irakurri dituzu? Ez da zuzen, Amona. Nire famaturik gustukoena da... Nire Amona! Zer? Amora, orain youtuberra zara. Famatua? Gaiztoa!